Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur esperimento bat ikusiko dugu. Esperimentu hau egin ahal izateko ura behar dugu. Kasu honetan, gizon honek kolorantea betatzen dio, baina ez da beharrezkoa. Jarroi bat behar dugu eta jarroiaren barruan alkohola bota behar dugu. Gero jarroian ondo nahastu behar dugu alkohola. Eta azkenik, pospolu bat edo metxero bat behar dugu. Beraz, sua eman behar diogu jarroiari eta aguro ur barruan sartu behar dugu. Ikusi duzuenez, ura jarroiaren barruan sartu eginda oso aguro. Tsunami bat izango balitz bezala. Baina zergatik gertatzen da hau, guazen arbelera. Bideoan ikusi dugunez, jarroiari sua ematen diogunean eta ura barruan sartzen dugunean, ura oso aguro jarroi barruan sartzen da. Hau presioagatik gertatzen da. Hau da, sua ematen diogunean alkoholari hemen dagoen haizea R egiten da eta hemen presio negatiboa sortzen da. Kanpoan presio positiboa dugunez, presio hori berdintzeko hau bera bultzatzen da eta ura oso aguro sartzen da. Fijatzen bazarete, ura puntu honetatik sartzen da. Hau da, hau ahoa dalako eta hemen pizkat zabalik dagoelako. Beraz, presioa beti sartuko da aldagoen lekutik. Hau guztiz lagoa izango balitz, ura zuzenean erditik sartuko litzateke. Beraz, hau izan da dana, mi esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.